Sinizkera dik edo ritoren bat edo ikitzen duen zuek barkuen? Katuek, horregataz, horregatoz dobe. Katu ikusten basun, igual itxasua esan joaten. Zuek saritan behartzen zen duzen nolan eskapularizoak edo... Gure amak jartzen zion sariak, hasierako sariak hartu behar du, antxota joan behar du ama, ala esan du aitaketa. Ganaruna darra be bai, txalopa nerute zin sarin amarratata. Egon, meraia jarri biat eta kortxuan. Kortxuan. Kortxuan meraia bat. O eskapulaiua. Ta bendizitu dure bai, saria. Sare berri ditenean. Zuertik harrikora bela eta olako gauzak. Egun hori kanpo eskuan, patrola egresatzen zuen. Hemen hori jonta horietan itezan errezatu. Itxasua atazian errezatu. Onda erra horien de bai. Txapelak entzun jendiek eta martxa. Barku barri zitzen nani beti berinkatu. Apaiz atortzen da bere urberinkatu egin ze horiek. Abadikarri da urtene aurra kanpura. Dani zintzen dago berinkatu, jentia zeteta. Zantu ditu, zan urrutu, zan aberalekuen gelditxu. Zantu ditu, zan urrutu, zan aberalekuen gelditxu.